interneta baliabide oso oso ona iruditzen zait. Gure lanean adibidez, eguraldia emoteko eta pronostikoa prestatzeko funtsezkoa da. Orain dela 15 urte adibidez, ez zegoen ezebez. Bakarrik internet bazegoen, baina oso ez dakit nola esaten da, baina ez azkarra, oso lentoa eta orduan iturri desberdinak zegoen, bakarrik iturri bat eta mapa bat bakarrik, eta orduan oso oso zaila zen, baina orain dela interneta guretzat adibidez da ez dakit nola esan, baina interneta barik momentu hontan ezin dut pronostiko bat egin. Ezinezkoa da. Hain profesionala eta detaile guztiekin. Gure kasuan adibidez, mapa desberdinak konparatzeko adibidez interneta gure baliabide onena da. Eta ordu azkena, azken orduak adibidez, eta la inmediatez, ez dakit nola esan, baina pronostiko bat daukagu eta minutu azkenetan igual dana aldatzen da, eta orduan interneta hor dau informazio azkena justu emoteko. Orduan bai, gure kasuan interneta gure bizitza da. Bai, nire bizitzan interneten bebai erabiltzen dut, etxean. Bueno, justu olatuak ikusteko, orduan gaia ez da aldatzen asko, baina bueno. Eta bidaia egiteko bebai, surfari bat prestatzeko, beti internetan gauz, beti ikusten lekua, lekuaren informazioa, biletek erosteko, beti. Hori bai, bidaiak bidaia kasuan bai, beti. Gero adibidez informazioa bilatzeko beste lanetan, bebai. Eta nire alabekin etxeko lanak egiteko eta lan guztia prestatzeko ondo bebai, ba, interneta nire etxean egunero erabiltzen dugu, egunero. Bilbao.neten sartzen dut, bereziki Bilbao eszenan. Arte eta kultura asko gustatzen zait, eta Bilbao eszenaren tailerrak eta kurtsoak oso interesanteak dira, eta batxutan bai, apuntatzen dut. Adibidez, antzerkia eta beste clown bebai, tailerrak eta bueno, kulturari buruz eta hori, bai, normalean beste lekua bilatzen, a ber, claro, hemen telebistan ordu asko nago eta gero beste gauza bat igual egin behar dute etxean edo kanpoan, baina bueno, beti normalean un huequito bai beti bilatzen, ba, nire afizioa eta nire gauzak egiteko. Tardon Bilbo eszena oso ondo antolatuta dau eta horrian bebai kurtsoak eta danak bilatzeko ondo dau, dana da. Orain dela 10 urte gure harremanak ikusleekin oso hotzak ziren. Orain interneten eskerrak oso desberdina da. Argazkia bidaltzeko baliabide oso ona da eta komentariotxo bat egiteko bebai, inmediatik. Eta orain eguraldi fono daukagu, bebai bideotxo bat bidaltzeko WhatsAppen bidez oso azkarra eta gainean ikusle bat adibidez kalean dau eta papatean fenomeno bat ikusten badu, ez dukit zeruan edo aizea, papatean aize boladak eta indarra edo eta justu momentan da mobia bategaz, holan, grabatzen, eta momentuan eguraldi fonotik ja hemen ja iristen da. Tardoan oso niretzako eta nire lankidetzako oso importantea izan da, gero telebistan emoteko. Argazkiak adibidez, ba bueno, fenomeno jarraitzen da, baina bideoak gero eta gehiago dago. Eta orduan argazki ondo dago, baina bideo gehiago behar ditu. Bai. Telebista kasuan argazki ondo dago, eta normalean beti repaso bat egiten dugu egunero. Aber nola joan da eguna eta bueno, ondo da, baina bideoak igual niretzako bideoak impacto gehiago emoten du eta orduan hobea da.